Well, good morning, everyone. I'm delighted to be here. Egunon guztioi. Benetan pozik nago zuekin egoteko aukera daukadalako. Leku hau zoragarria da, hiria benetan polita da. Eta nik gaur esan bezala adierazpen global honi buruz hitz egingo dut, lanbidezikaren etorkizunari buruzko adierazpen honi buruz. Lehenbizi hori bai, teknikari eskerrak eman nahi dizkiot, asko lagundu duelako txosten hau idazteko orduan. Asko lagundu digu eta esan bezala eskerrak eman behar dizkiot. Badakit denok era askotako teknologiek erabiltzen ditugula eta terminologia ere ez dugula beti berdin erabiltzen, batzuk lanbide zik eta aipatzen dute, beste batzuk BET, BIT, bueno, nik PTET erabiliko dut hori, lanbide zik eta izendatzeko, bale? Hor dukazue pantalla, PTET. Eta hau esan da, zenbait datu orokor eman nahi nizkizueke, deklarazio inklusiboa da, eta testu inguru orokor batean sartzen da. Kontestu horretan, lanbide heziketa eskaintzen duten guztiei eredu jakin bat eman nahi diegu kontuan izateko zer eragin izan duen COVID-ak gure kontestu honetan, lanbide heziketaren kontestuan. Eta landu nahi duguna da erresilientzia nola areagotu eta nola aurrera egin pandemiaren ondorengo garai honetan. Gure ustez PTET-aren garaia iritsi da, lanbide heziketaren garaia iritsi da. Munduan COVID-ak eragindako ondorioak oso larriak izan dira, bai sozialki eta bai ekonomikoki, inpaktua ez da berdina izan mundu oso, baina denak horri erantzun nahian ari dira. Ikusi dugu pandemiak eragin sozioekonomiko handia izan duela, ez bakarrik pertsonengan, baita herrialde osoetan. Eta beraz, kontestu horretan gertatu dugu adierazpen orokor hau. Eta hor, esaten duguna da, zer nolako eragina izan dezakeen lanbide heziketak justizia soziala hobetzen laguntzeko pandemia atzean uzten hasten garen neurrian. Gure kideak gero eta alegin handiago egiten ari dira, gazteak prestatzeko, jendea prestatzeko eta gizarteari gazte horiek gero zerbitzu hobe eman diezaieten. Helburua da ekintzaileak izatea pertsona horiek eta kontestu horretan gure helburu nagusia zein izan da? Ba, batetik kontuan izatea zer nolako ondorio ona lor dezakegun gure ahalegina mundu osoan gertatzen bada eta kolektiboki gertatzen bada. Virus, zorigaiztoko virus honek lehen esan bezala gure bizitzetan eragin benetan handia izan du eta hobetzen goazen neurrian adierazpen orokor hau egin dugu estrategia batzuk eskina izateko lanbide heziketaren inguruan ideia garbi batzuk izateko. Hain zuzen ere, pertsonek, erakundeek eta organizazioek pandemia ondorengo mundu hobeago bat eraikitzen saiatzeko. Ez dugu ahaztu behar zer nolako kalte egin duen COVID honek. Ikerketak erakusten digu 4 milioi pertsona baino gehiago hil direla, 144 milioi lanpostu galdu dira, mila eta 600 milioi pertsonak nolabaiteko eragina jasan zuten pandemiaren ondorioz, hau da, eta bueno, beste hainbat modutan, milaka eta milaka pertsonari eragin zaie, baina hori hala izanik ere, datozen urteetan, beste aldaketa batzuk ere etorriko dira. Hau da, batzuk uste dute, batzuk esaten dute, 16 pertsonatik batek 2030erako beste lanposturen bat aurkituko duela. Mundu osoko gobernuak
ikuspegi honetan lanean ari dira, hau da, ekonomia indartsuago edo erresilienteagoak sortu nahian ari dira. Eta badakigu mundua hobeto eraikitzeko eta pandemiatik hobeto irtetzeko lanbideziketa ezinbesteko tresna izango dela. Hau da, gure ustez lanbideziketa izango da lan horretan eremu garrantzitsuenetako bat. Badakigu, esan bezala, lanbideziketa ezinbestekoa dela epe laburrean aurrera egiten saiatzeko lanpostuak berriz prestatzeko, baina ez hori bakarrik. Luzera begirako aberastasuna ekartzeko ere ezinbestekoa da, ze lanbideziketak berrikuntza dakar, garapena dakar langileentzat eta industriaren premia kontuan hartzea eskatzen du. Oso tresna ona da lanbideziketa norbanakoak ahalduntzeko, gainera txirotasuna gutxitzea ekarriko du, gizarteratzea areagotuko du, eta garapen iraunkorreko helburua lortzeko ere ezinbesteko tresna izango da lanbide heziketa. Hemen pandemiak aldaketa ikaragarriak ekarri ditu eta denok ohartu gara teknologiarekin elkarlanean aritu behar dugula, gure kreatibitatea sormena areagotu du, enprendizajea areagotu du, beste modu batean ikasten hasi gara, konturatu gara, mundua gero eta txikiagoa dela informazio elkartrukatzeko orduan eta ikasteko orduan. Seguro asko, enpresa asko pikutara bidali ditu, baina seguro asko beste asko sortu ere egin dira. Eta zergatik, bizimodu berri ontara hobeto egokitu direlako. Beraz, naiz eta pandemiak gauza txar asko ekarri, onurak ere ekarri ditu, eta ezin ditugu onura horiek alde batera utzi. Orain zein da gure lana, munduak orain, o gizateriak orain, plataforma handi bat dauka euskura, horren bidez mundu justuago eta jasangarriago bat eraikitzen saiatzeko. Gure txostenean gauza asko aipatzen dira, baina bueno, lehentasun batzuk jartzen ditu etorkizunera begira, eta gomendio batzuk ere ematen dizkie gobernu eta erakundeei. Jakina, kontuan izan da herrialde horien abia puntua ez dela bera lanbideziketari dagokionez. Sei lehentasun ere mugu daude, batetik etorkizuneko erronkei aurre egiteko, pandemiak eragindako arazoi laguntzeko. Zer daukago, batetik herritarrei laguntza eman behar zaie pandemiak eragindako ondorio horietan aurrera egiten saiatzeko, batetik hori laguntza eman behar da. Laguntza eman behar da gaitasun digitalak era bat garatzeko. Gaur goizean entzun duzue, ikusi dituzue adibide bikainak horren inguruan. Horrekin batera, bizitza osoan ikasten jarraitzeko jarrera hori orokortu egin behar da. Termino hori ezinbestekoa da. Lifelong learning esaten dute ingelesez, ez bizitza osoan ikasten jarraitzea. Hori garatu behar dugu, ikasketa planak landu beharko dira, mundu modernoak dituen premietara egokitzeko. Hain zuzen ere, langileak gertu egon daitezen mundu modernu honetan landu ahal izateko. Horrekin batera, eskualde mailako, nazio mailako eta nazioarte mailako lankidentza bultzatu behar da. Izan ere, batzuk eta besteek asko ikasten dugu elkarlanean. Eta beraz hemen esaten da, lanbide heziketak beste bazkide batzuekin ere lan egin behar duela, hain zuzen ere eskaintzen duen prestakuntza hori kalitate handikoa izan dadin. Baina ez hori bakarrik. Horrekin batera, ziurtatu behar dugu diseinua egokia izan dadila, behar bada ikasle batzuk lehenbiziko aldiz hurbildu dira eremu honetara, ba hori landu beharko da. Inbertsioak ere behar dira, teknologiak behar bezala lantzeko. Ikasketa modulu horietan teknologia nola sartu zehaztu beharko da, sistemak alik eta onenak izan daitezten. Gobernuek ikastetxe lanbideziketako zentro horiei laguntza eman beharko diete, esan bezala berrikuntzan aritzeko, baina ez lanbideziketako zentro hori bakarrik. Enpresei ere laguntza eman beharko zaie, enpresa horiek
irakaskuntza zentroekin ere elkarlanean lan egiteko eta denek gaitasunak hobetzeko. Horrekin batera, lanbideziketako aukerak ahalik eta zabalenak izan daitezen bultzatu behar dute, lana galdu dutenek aukeraren bat izan dezaten, edo lana galtzeko arriskua dutenek beste aukeraren bat izan dezaten. Hau da, pertsonei gaitasunak eman behar zaizkie, prestakuntza gaitasunak, beste eremu batzuetarako trebatuta egoteko. Eta are gehiago, lanbide heziketan ari diren zentroei, bestelako laguntza batzuk ere eman behar zaizkie, malgutasunez aritzeko aukera izan dezaten era askotako programekin. Horrekin batera, gobernuak sektore pribatuarekin lankidetzan ibili behar du azpiegitura digital horiek areagotzeko eta interneteko sarbide internetera iristea denontzat erraza izan dadin. Horrekin batera, finantziazioa, araudia, ikasketa planak, egiaztagiriak, titulazioak hori dena malgutu behar dute egoera berrietara egokitzeko. Eta eskaintzen den prestakuntza hori gizarteak behar duen eremu horretako izan dadin. Are gehiago, ikaslei ere lagundu beharko zaie aipatzen ari garen helburu horiek guztiak lortu ahal izateko. Government should invest. Aitortu beharra dago etorkizunean aldaketak egingo dira gaitasunetan eta horretarako gobernuek inbertitu egin beharko dute. Prestakuntza handiago eman beharko dute eta etengabeko prestakuntza programak zabaldu handiagotu egin beharko ditu baita lanean ari direnen zate ere eta horretarako finantzaketa jarri beharko dute mai gainen. Denek parte hartu ahal izan dezaten historia edo adinari begiratu gabe. Gainera, berrikuntzarako laguntzak ere eman beharko dituzte, gobernuek diogu, eta azkenik, alderdia askoetako edo alderdia anitzeko agentziek sostengu tekniko eta ekonomikoa eman behar diete, dirusarrera asko edo handiak ez dauzkaten herrialdeei ere aukera horietara iritsi daitezen eta txostenean agerian gelditu diren arazoa konpondu ahal izateko. Aukera asko dauzkagu. Egia da, lanbide heziketak izugarrizko rol garrantzitsua izan dezake pandemiaren amaiera honetan ekonomiak eraikitzen eta denon onerako. Beraz, jada ez dugu tokian tokiko enpresa txikiekin lan egiten, enpresa ertainekin edo handiekin lan egiten dugu. Eta ogibidez aldatu nahi dutenei ere lagunduko diegu. Eta baita gazteei ere beraien gaitasunetan prestatzen jarrai dezaten. Hala ere, aukerak hortxe daude egia da, baina horretarako inbertitu egin behar da, dirua behar da. Eta hori gobernuek egin beharko dute, zentroek, enpresek egin beharko dute. Baina horretaz gainera norbanakoak ere inbertitu egin beharko dut denboratan. Gure txostena oso hori gure web horrian daukazue, xe idatzita, nik ezin izan dut dana zaldu 10 minutu nituen, baina zigur nago, jardunaldi hauetan denok asko ikasi dugula, badakit jakitu naiz orain kafea datorrela, baina alare segundutxu batzuk kenduko dizkizuet esateko ekainean berriro elkarrekin egoteko esperantza dudala, Eusko Jaurlaritzak eta Teknikak Nazioarteko beste jardunaldi bat antolatuko dutelako ekainean, baina hori baino lehenago aitortza bat eta txalo zaparrada bat zuetako bakoitzari pandemian zehar izugarrizko lan polita egin duzuelako gaztei laguntzearen, familiei laguntzearen, langilei laguntzearen, irakasleei, enpresei eta zuen erkidegoari edo herriari laguntzearen. Eskerrik asko benetan zuei guztiei bizitza askoetara, jende askorengana iritsi zaretelako, inspirazio iturri bat izan zaretelako, liderrak izan zaretelako, eta aurrerantzean ere horrelaxe jarraituko duzuelako, ziur naiz.
zuen herri, hiri, eskualde eta herritarrei lagundu diezue, hobetzen lagundu diezue, eta hori ona da denontzako, enpresetarako, eta baita heziketarako orokorrean ere. Eskerrik asko.